Eguraldi aski aldrebesaria entzin eginez, gaur Lesakan protagonistak ezpata dantzaria dire, hau etxek karrika ibiltzen dire, herri osoan barna eta goizean goiz hasita gainera. Bai, goizeko 8:00 ja hasten gara bueltaka, eta gelditzen gara plazan, Lesakako txistulari taldeakin, eta goitzen gara lehenengo ezpata dantzarien mezara. Pero hasten da marterditan berriz bertze arrankada jendik deitzen dion modukoa, hori ja bandakin, oain berriki egin duguna, eta oain meza nagusia berriz azkenen beti da plazatik Elizako malda gogorra egiten dela batzutan. Jende bazterrean animatzen ikaragarria da, Bai, da pasada, berdin du eguldi ona, txarra, azkenen biltzen da pila bat jende herriku, kanpoku, gaur pila bat kamara ikusten dire, egiaran emozionantia da, así que ongi. Lesakalarran identidain peso handia duen egun bat da, eta ez dakit, barrentikan bizitzen den egun bat da, orduan. Pues hasieran nerviok eta gero gozamen bat, ez duzula bertze dozerrekin lortzen, ez dakit, aiz gustora. Gustagarria zuek ikustea zehatze energia paratzen jozuen dantzari. Bueno, saiatzen gara, alduguna egiten, ez daude sobera sasoien, honi behintzat ez nago sobera sasoien. Bina bai, gustora egiten dugu, barrentik ateitzen da, eta... Haunitzen saitzen duzuen gaurko egunerako? Hilabete terdi lehenago do, juntatzen gara, eta astin pare bat ensaio egiten dugu, ordu batekuk, beraz, ensaiatzen dugu, minio ez da inbertze. Gaztia zabete gehienak, ez dantzariak? Ni gaztena, minio ez, hau niko 20 urte ginean, lehen urten sartu da, eta hemen media izango da 23 urte gehienez, haitz gaztia da. Lesakarratentzako gauza hundila da, ez? Kapitaina izatea eta gaurko egunean hemen parte hartzea. Bai, egiarran aukera hori gutxik izan dugu, eta egiarran eskertzekoa da. Emozionatua? Bai, egiarran bai. Bira ni ez naizela ez naiz aitz fanatikoa hola herriko gauzakin tabla, minio emozionantea bai. Meza elizkizunaren ondotik, banderarekin agurra egiten zaio San Ferminen irudiari prozesioan ateria entzinetik. Banderaren agurraren ondotik, orain bai, San Ferminekin prozesioa egiten da. Prozesioa gainera aspalditik eta hemen herrian bertan ohitura handia duena, ezta? Bai, eta gaina jende bizitzen du. Eta da, ja, batxuko jetxun bortzen urte egiten dugula egun honekin. Lehen urrian egiten zen, oain uztaien, eta bai, eta jende bizitzen du. Igual gaztek ez da martzen, baina jende adineku bai. Banda, musikaria, dantzariak, herritarra, jende honitz elkartzen da kale jira hortan. Bai, uztaien zazpila da, hemen jende guztiak nahi du ikusi eta parte hartu zentzu batin, ez? Eta bizitzen den gauza da. Batzu dantzartzen, bertzi txistukin, bertzi musika jotzen, eta bertzaunitzak ikusten, ez? Ba, guztua jontatzen da, bai, horten igual gutxi hori, eguldia eta asterenarekin hona tokatzen da, baina jende biltzen da, bai, hor zu ingurura eta jende honetz. Eta gaurko bertze protagonistetako bat zuzara? Bai. Hombre, bandera dantzazia hitz, bada zerbait difentia. Zergatik zara zutez bertzen horbait? Hombre, ni kontzejala naiz, eta beti jendu kontzejal batek, oain hartio benpin, oain mendik entzin ez dakigu, minio. Gustora, emozionatuta banderakin? Bai. Prozesioan geldialdi txiki bat herriko plazan dantzariek zeharkako dantza egiteko. Eta aldegatu da eguneko momenturik hunkigarriena Lesakar guztiak Onin ibaiaren bi aldetan prest aurtengo zubi gainekoa ikusteko. Erraten dute leyenda edo tradizioa edo lehen Lesakan, ziren bi auzo. Eta orduan bazen borrokak, ez? Eta orduan behin pakea firmatzeko edo sinatzeko, egin zuten hori, egiten da banderan historia hori, orain ikusko duzuela, eta gero dantzatzen dute hor. Hori pakea bezala, sinatzeko. Ordutik urtero errepikatzen da? Errepikatzen da, bai, gaurko egunekin. Hunkigarria da? Ba, hunkigarria eta nahiko polita. Gauza ederra da eta kanpotarra bezala, hemengoek bezala gozatuko dut nik eta olatzek. Ba ez dakit, ni musika bakarrikan aditzekin da, oiolarroa jartzen zaizula eta ikaragarria da, egun naiz berexia da. Eguraldiak ez du laguntzen gaur Lesakan eta Guardasola behin baino gehiagotan hartu behar izan dugu. Bino hala ere, nik aitortu behar dizuet etxala hartarra izanik emozionatuta egondu nezela gaur lanean Lesakan, aspalditik eta ongi ezagutzen dudalakoz San Fermin egun hau. Unkitu da ba, Lierni, Lesakatik Joseba Lagarai, Euskal Herria zuzenean.